Andoni Egaña. Kaixo ta eskerrak nik eta nere kontzientziaren partez erantzukizun potoloakin ibili bainaiz lau urtez, baina azkenik hemen nagotan, gainera ondo aldartez. Saio polit bat egin nahi nuke, ezerken hau lotzen katez. Baina 5 lagun daramatzate, Madrilera aste artez. Egunkaria auzi hortako, mehatxu txarrenak betez. Injustizia luze doata, juezak enteratu bitez. Askatasuna eskatzen dula, herri batek aho batez.